ezta Jo Mikel ere ez. Beraz, danok gaude. Bueno, basingo geha. Lehenik eta behin ekainaren 25 akta onartzea, zerbait aipatzeko. Bigarren puntuan ekainaren 16tik uztailaren 10era bitarteko alkate dekretuen berri ematea, zerbait aipatzeko. Ez. Hirugarren puntuan 2027ko herriko jaieguna izendatzea. Txoine, egitera indaketen dokumentua. Ezkadanak irigita eta inizinetik ikusi. Bueno, hoxe, ikusten dezuen bezala da argitaratu dira Euskal Herriko aldizkari ofizialian 2027ko jaiegunak zeintzuk izango dian, eta hori bezala egutegi horri erantsi bertzaio herriko. Lehenengo urgentzi, vale. Nola diktaminago datorren? Vale. Bueno, orduan aurrena bozkatu berdegu, arrazoi zuleire gai ordenean sartzea, justu batzordea egin genunean artean oendikan hau publikatzeko zeon, eta beraz ezin genuen ekarri, eta bueno, jake batzordea eta plenoaren artean publikatu den egutegia, erabaki genuen zuzenean plenora ekartzea, eta itxitzat, emate guzteko datorren urteko herriko jaiegunaren onarpena, orduan arrazoi, aurrena bozkatu behar dugu gai ordenean kokatzea, beraz gai ordenean sartzearen alde. 10 boto aldeko, onartzen da 2007 urterako herriko jaieguna izendatzeko puntua gai ordenean sartzea. Bueno, eta beraz, esaten nahi nintzen bezala, udalbatzari dagokio ere, herriko jaieguna izendatzea, gurean Santa Isabel eguna izaten da, herriko jaieguna datorren urtean uztailaren 2 ostiralez tokatzen da, eta beraz egun hori jaiegun izendatza dagokio. Orduan, hori da. Eta dudarik badagoen gai honekin, edo beraz proposamenaren alde. 10 boto aldeko, hau batez onartzen da 2007 urterako jaieguna uztailak 2 izendatzea. Laugarren puntuan, 2026-2028 dirulaguntzen plan estrategikoaren 26ko eranskinean aldaketa bat sartzea onartzea, eta hartako iratxeri emango diotitzen. Bueno, udalak 2025ko ekainean usuliko merkataritza, ostalaritza eta zerbitzu establezimenduen egoeran azterketa bat eskatu zuen etorkizunaren pixkat aurreikuspen bat izateko. Aurreikuspen hortan jasotzen zenak 5-10 urtetara usuliko negozio txiki askoren itxiera adierazten zuen. Orduan, herritarrentzat oinarrizkoak diren zerbitzuaren jarraipena bermatzeko udalak beterriburuntzatzin hurbilagorekin diru laguntza oinarri batzuk landu ditu. Eta diru laguntza lerro honen bidez, ondorengo zalantzeaz gain ezautzaren transferentziare jasotzen da bertan. 3 lerro lantzen dira. Bat, eskualdatzeari dagozkion gastuentzat diru laguntzak. Bigarrena, lokalaren alokairua edo erosketa gastuentzat, eta 3. ezagutzaren transferentziarentzat. Bueno, diru laguntza berri hau martxan jarri alizateko plan estrategikoan jaso behar da, orduan azken plana 2026-2028 egina daukagunez, gaurkoan diru laguntza hau eraskinetan txertatzea eskatzen dugu, lehenbailen martxan jarri alizateko. Bueno, batzordean ere luze aritu ginen honen inguruan, diru laguntza oinarri hauen inguruan ere, teknikaria etorri zen, aurkeztu zuen proposamena, ezakit badagoen gaurkoan zalantzaren bat, edo zerbait aipatzeko. Ez bada, bozkatu ingo dugu, esan bezala plan estrategikoko eranskinetan aldaketa hau onartzearen alde. 10 boto aldeko, ondorioz hau batez onartzen da 2026-2028 diru laguntzaren plan estrategikoaren 2026ko eranskinaren aldaketa.
Hurrengo bi puntuetan bi hitzarmen, nolabait elkarren osagarri diren bi hitzarmen, alde batetik Ertzaintza eta Usurbilgo udaltzaingoaren arteko lankidetza hitzarmena legoke, eta esan bezala horrekin lotuta beste hitzarmen bat, Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailarena den irrati tetra edo irrati komunikazio sarean udaltzaingoa integratzea ahalbidetzen duen hitzarmena izango litzateke bestea, bai. Bueno, fíjate, hor dituzue bi hitzarmenak, lehenean lankidetza hitzarmen marko orokorra, bai, zehazten da. Aurrez 2021 sinatu genuen lankidetzazko hitzarmen hau 4 urterako, hitzarmen horren indarraldia amaitu da, eta indarraldia amaitu denez, Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailetik proposamena jaso genuen hitzarmen hori berritzeko, bueno, hau oro har Ertzaintzak udaltzaingo guztiekin sinatzen duen hitzarmena da, lankidetza hitzarmen marko bera zehazten dan, non finkatzen diren Euskal Polizia legearen baitan, zer funtzio, zer egin dagozkion Ertzaintzari, zer udaltzaingoari, zertan aritu behar deun elkarrekin, eta zertan, ez pixka bat hor daude edukiak, beraz ez naiz gehiegi luzatuko hitzarmen honetan, esan bezala aurrez bagatozelako hitzarmen honetatik, eta da, indarraldea amaituta beste bat sinatzen. Beraz, ez dakit gai honen inguruan badagoen zalantzarik, zerbait aipatzeko. Ez, orduan zuzenean bozketara pasako gea, Ertzaintza eta udaltzaingo elkarlanean aritzeko, EAEko administrazio orokorraren, Segurtasun Sailaren eta Usurbilgo udalaren arteko lankidetza hitzarmena onartzearen alde. 10 boto aldeko, aho batez onartzen da Ertzaintza eta udaltzaingoa elkarlanean aritzeko EAEko administrazio orokorraren eta Usurbilgo udalaren arteko lankidetza hitzarmena. Eta bestea, aipatu dudan bezala, kasu honetan hitzarmen espezifikoagoa da, Segurtasun Sailarena den irrati komunikazio sarean edo tetra izeneko komunikazio sarean, edo sare hori erabiltzeko, udaltzaingoak erabiltzeko aukera ematen duen hitzarmena, lankidetza hitzarmena litzateke, eta, hitzarmen honetan ere, zehazten dira, zein diren xedeak, zeintzu diren hitzarmenaren printzipioak, zerbitzuak eta barrak. Ez gai honetan ere dudarik badagoen, ez badago zuzenean pasako gea, irakurringoet, Euskal Autonomia Erkidegoko Administrazio Orokorraren, Segurtasun Sailaren bidez eta erkidego honetako udalen artekoa, koordinazio eta lankidetza poliziaren arloan, Segurtasun Saileko irrati komunikazioen sarean integratzeko hitzarmena onartzearen alde. 10 boto aldeko, beraz, aho batez onartzen da Euskadiko Autonomia Erkidegoko Administrazio Orokorraren eta Usurbilgo udalaren arteko hitzarmena koordinazio eta lankidetza polizialaren arloan Segurtasun Saileko irrati komunikazioen artean integratzeko. Zazpi eta 8 puntuak ere, Usurbilgo aurreskolak partzuergoan integratzearekin lotutako bi puntu dira, alde batetik badakizue integrazio hori ahalbidetu ahal izateko, Usurbilgo udalak udarregi ikastolarekin 03 aurreskola zerbitzua kudeatzeko zegoen kontratua hautsi egin behar zela, aurreko osoko bilkurak bide eman zion kontratu honen haustura elkarren adostasunez egiteari, eta adostasun horretatik zehaztea zeintzuk izango liratezken kontratu honek hausteak ekarriko lituzkeen kalteak, eta zehatz esan da kalte ordainak ere zenbateak izango liratezken. Prozedura horren baitan beraz, gaur udalbatzari ekartze zaiona da, nolabait negoziazio horrek eman duena, eta ikastola eta Usurbilgo udalaren arteko adostasuna zein izan den
kontratuaren amaiera dela eta. Hor, dituzue txosten ezberdinak, eta beraz, bueno, batetikan ikastolak berak aurkeztutako memoria, bai, memoria horretan jasotzen da, zeintzuk diren kontratu hau eteteak ikastolari eragiten dizkion ondorioak zehazten dira, ondorio horiek kuantifikatu egiten dira, ondorio ekonomikoak zeintzuk diren, eta ikusten dezuten bezala, batez ere ikusten dira kalteak edo galera ekonomikoak lau alorretan eragingo dituela haustura honek. Alde batetikan subrogatu ez den badakizue, 7 langile subrogatu ditugu, ezinbestekoa zen subrogatuko ziren langileak izatea partzuergoak subrogatuko zituenak, alegia hezitzaileak soilik, haurreskolan hezitzailez gain administrari bat ere bat zegoen, beraz administrari hau, bai, subrogazio prozesu horretatik kanpo geratu da, eta ondorioz ikastolak, bai, bere gain hartu du langile honen kontratazioa, bai. Eta beraz, ulertzen dugu, kontratazio horren zati bat, bai, badagokiola udalari bere gain hartzea. Gero badaude zerbitzuari lotutako gastu orokor batzuk, hor ere aipatzen ditu zeintzu dian gastu orokor horiek, eta gastu orokor horien zenbateko bat, bai, udalak bere gain hartzen du. Hirugarren kontzeptua litzateke, kontratu etetearen ondorioz, ikastolak bere aldetik ere, hainbat aholkulari juridiko kontratu behar izan ditu, prozesu honen aholkularitza juridikoa, aholkularitza juridiko hori eduki ahal izateko, ulertzen dugu kontratazio hori erabat lotuta dagoela egoera berezi honi, eta beraz, horren kostua, udalak hartzen du bere gain, eta laugarren kontzeptua litzateke kontratua hausten denez, kontratua amaitu baino urtebete lehenago, horrek esan nahi du, datorren urteari dagokion halako lizitazio kontratuek izaten dituzten irabazi mozkin hori gabe geratuko litzatekela kasu honetan ikastola, eta beraz, hori da ere aintzat hartzen dena. Lau kontzeptu horien pean hainbat galera ekonomiko zenbatzen dira, eta guztira, ikusten dezuten bezala, txostenean dakazu 50.000 euroko galera ekonomiko bat aurre ikusten da, eta galera ekonomiko hori da udalak kalte ordain bidez konpentsatu nahi duena galera hori arintzeko helburuz. Eta beraz, hauxe da ekartzen dana, hor badakazue lehen esan dudan bezala ikastolak aurkezten duen memoria hori oinarri hartuta bai idazkariaren txostena dezue, eta baita ere hezkuntza teknikariaren txostena, ontzat emanez, egiten den irakurketa, egiten den memoria, eta ontzat emanez, aurreko plenoan udalbatzak abiatutako prozedura horren baitan, urrauts hau egitea, eta udalbatzari proposamen hau ekartzea, udalbatza denez kontratu horren, nolabait arduraduna, udalbatzari dagokio ere kontratu horren hausturatik eratorriko daitezkeen kalte ordainak ere, ondorioz onartzea. Argi geratu dan, zalantzaren bat badagoen, zerbait aipatu nahi den. Ez, orduan bozkatzera pasako gea, Usurbilgo udala eta Udarregi ikastolaren arteko 0-3 haurreskola zerbitzuari dagokion kontratuaren amaiera dela eta kalte ordainak onartzea, beraz, egiten den proposamenaren alde. 10 boto aldeko, beraz, aho batez onartzen da Usurbilgo udala eta Udarregi ikastolaren arteko 0-3 haurreskola zerbitzuari dagokion kontratuaren amaiera dela eta kalte ordainak. Bale, eta 8. puntuan beraz, haurreskolak partzuergoa eta Usurbilgo udalaren arteko lankidetza hitzarmena onartzea, udal haurreskolaren integrazioa, eta langileen subrogazioa gauzatzeko. Hitzarmenaren onarpenarekin batera, beste hainbat hor
dokumentua irikitzen duten, hau ez da. Eske tengo un jaleo hemen, bai. Oia. Hainbat hitzarmenarekin batera beste hainbat puntu ere onartzen ditugu, bai ebazpenean ikusten den bezala, beste hainbat puntu ere onartzen ditugu. Bueno, alde batetik jada, bai, esaten nuen bezala udalaren eta partzuergoaren arteko hitzarmena Usurbilgo haurreskolak partzuergoan integratu eta horrekin batera 7 langileak subrogatzea litzateke, horri bide ematen dion hitzarmena onartu behar da batetik, eta ikusi dezuten bezala, hitzarmenak 2 eranskin ditu, bat langilei dagokiona, alegia subrogatuko diren 7 langileak zeintzu diren jasotzen duen eranskina, eta bestetik eraikinari dagokionez. Hitzarmenean esaten duen bezala, udalari dagokio, eraikina haurreskola partzuergoaren eskutan uztea, haurreskolak partzuergoak zerbitzu hori eskain dezan gure herrian, baino eraikina ustearekin batera, udalari dagokio eraikin horren mantenua eta garbitasuna egitea. Kasu honetan, hitzarmenean zehaztu dena bigarren eranskina da, obrak, bai, bukatu bitartean, gure haurreskolaren eraikineko obrak bukatu bitartean, behin-behinean, modu provisional batean, jarraituko genuke iazko toki berean, agerialde eraikineko eremu horretan, eta beraz eranskin honetan hori da zehazten dena, bai? Partzuergoak baimena ematen dio, bueno, ia iritsi zen, bai, baimen hori, eta beraz hor haurreskola datorren urtean hori modu provisional batean han jarraitzeko aukera, bai, jasotzen da hor. Eta hitzarmenarekin batera, bueno, pues onartu behar ditugu ere, gu partzuergoak bere estatutuak ditu, hor dokumentazioarekin batera estatutuak jaso dira, beraz, estatutuak onartu egin behar ditugu, estatutuetan jasotzen direlako, partzuergoaren antolaketak eta funtzionamendu arauak hor zehazten direlako, eta beraz partzuergoko kide bihurtzen diren udalak, hoiek onartu egin behar ditu, eta hori onartzea dagokio udalbatzari. Horregatik estatutuak onartzeko proposamena. Hirugarrengoan, estatutuetan jasotzen den bezala, bai, antolaketa horretan partzuergoak badu batzar orokorra, eta gu behin partzuergoko kide bihurtzen garenez, izendatu behar dugu batzar orokor horretan udalaren ordezkaria zein izango da, bai? Eta kasu honetan, beraz egiten dugun proposamena, ordezkaria Xabier Aranburu, gure hezkuntza zinegotzia, izatea. Eta, bueno, nik esango nuke, beste biak aipatu ditut, hitzarmena, partzuergoak eta bar, horiek dira, bai, elkarrekin, porque bozketa bakarrean ez, egingo dugu, leire, bozketa bakarrean, bai, onartuko ditugu, esan bezala, puntu guzti hauek hitzarmenak bere bi eranskinekin, estatutuak, udalaren ordezkaria, bai, partzuergoan, eta uste ez zaitela ez errastutzen, ez? Hoiek, ez, leire? Alegia dana bozketa bakarrean jungo dira. Horrez, bueno, ebazpenean 8 puntu dituzue, egin dituten adia pixka bat laburtu zehazki puntu horiek. Asko hitzen dugu honen inguruan, horregatik ez naiz luzatu gehiago. Bai, ez zait argi geratzen dan. Beraz, bozketara pasako gea, esan bezala, puntu horretan, partzuergoa eta Usurbilgo udalaren arteko lankidetza hitzarmenaren alde. 10 boto aldeko, beraz, aho batez onartzen da haurreskolak partzuergoaren eta Usurbilgo udalaren arteko lankidetza hitzarmena. Udal haurreskolaren integrazioa eta langileen subrogazioa gauzatzeko. Vale. Eta azken puntuan galdera eskaerak, ez dakit badagoen gairen bat aipatzeko, zerbait komentatzeko. Bueno, ni igual nire aldetik, esango nuke, gehiago batzutan esaten ez dakit dun hitz egiten ditudan gauzak, esango nuke antolaketa batzordean aipatu genuela, ez, leire
gure idazkaria, iraiaren batetik aurrera, Beasaingo udalean hasiko zehala. Eta beraz, gaur Leireren azkenengo osoko bilkura izango dugu. Leirek jaso du eskaintza bat Beasaingo udaletik, Beasaingo idazkariak erretiroa hartzen du, eta orduan Leireri hotxin diote ara juteko, aukera horren aurrean, ulergarria den bezala, Leirek Beasainera juteko erabakia hartu du, eta gaur gure zure azken plenoa izango danez, Leire, eskerrik asko, ez dezu ibilbide luzea egin Usurbilgo udalean, baina, eskerrik asko hilabete hauetan egindako lanangatik, eta zorte on, etapa berrian Eskerrik asko. Beasainen. Bai. Eta, baliatuko dut aipatzeko, iraian, hori esan bezala Leire badoa, Usurbilgo idazkari plazaren jabetza Garazi Etxeberriak du, lehen ere, idazkari izandakoa, momentu honetan eszedentzian zegoena, eta erabaki du beraz itzultzea, eta beraz iraiaren 14ean Garazi itzuliko da Usurbilgo udalera, eta beraz, hor 14 egunez Leireri eskatu diogu udala ez eteteko, ez da mugimendu askorik egongo iraileko lehen egun horietan, baina Leire geratuko da akumulazioan, Beasaingo udalarekin ere hitz egin da, eta esan bezala iraiaren 14ean Garazi inkorporatuko da idazkaritzara. Orduan, kurtso berri aldaketekin hasiko dugu, eta, behintzat kezkatuta genden, ikusita gaia nola dagoen, eta ze zaila den gaur egun idazkari eta kontu hartzaileak lortzea. Guk espero genuen Garazi ekainean itzuliko zela, eta erabaki du aurreratzea bere itzulera, eta esan bezala duela gutxi komunikatu digu iraian bertan etorriko dela. Beraz, horixe. Eta amaitzeko, udara on, gozatu oporrez, baldin badituzue, deskantxatu, eta bueltan ikusiko gara.